eta zure alderdiak egin duzute galdera azkenengo astetan, erantzun eman zaizuen, eta gero baita komunikabideetan agertu denez informazio ez egokia gure ustetan, horregatik guk ere atara dugu argibide bezalako ohar labor bat. Eta gertatu zana zen, eta zure bertan zauden momentu horretan gainera Urizar jauna, memoriaren mailara heldu zitzaion gogoraren proposamen bat. Eta orduan danan artean baloratu genuen ekimen garrantzitsua zela arrasateko bizikidetzarako horrelako proiektu bat egotea, gainera uste izan zelako herri-sandako iniziatiba bat oso ondo baloratu zena, herritxarrek oso ondo ikusi zauena, bai gogoratzen du dona baloratuko sarien horakartu honetan egon ziren adierazpen ezberdinak, bai Zaila Azkarrazkoren araba eta Etxaberen arabaren elkarrizketa hura, eta egin zen ekimen bat momentu horretan baloratu zena memoriaren mailan non zu baita zeuden, bertan gai eraman zan, eta bertaratu gero zitzaigun ekimen honek zaukan kostua gogora guri luzatu zutena udaletxak izela guk kostu horren kargo egitea, eta izan zen kontratu txiki bat, udaletxa honetan eta ez udaletxa honetan horikoa izaten den bezala kontratu txikiak, non gardentasunaren atalean baita dagoen egun arteatik, uzagorako ez errespetatzeko, eta kontraktu hori egin zen, ordaindu zen, eta ez dago beste zer, ez dago beste zer.